Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about. Entzule gaurko saioa entzuna intzin, eskaini pare bat minutu zure ingurunea atontzeari, arropa harina jantzi, etxean gehien maite duzun txokoan eseri aletzan, argiak apaldu, eta atera mesanotxetik zure Satisfyer edo eta Kleenex paketea. Ze gaur, Euskalduno gehien gozatzen duguna zitze itera goaz, eta zer da ba, Euskalduno gehien kitzikatzen gaituen izketa gaia, janariaz aparte, noski, ba, zizango da ba. Gutaz izketan aritzea, baina gainera, masturbazio modalitate horretan, gorenen dagoen arloa zarituko gara, besteak gutaz berbetan entzutea. Gure mintzoaren musika tribalaz, gure asaben kulturaren erro sakonez, Europako azken moikanoak izateren sexapilaz, edo hitz bakar batean esan da, euskozentrismoaz. Hori da. Ez que zema gustatzen egun, gutaz hitz egitea. Batez ere besteek, atzerritarrek gutaz hitz egitea. Bai, batez ere. Gaizki ondo. Baina gutaz. Hori da, bai. Gure zilborra eratu dadin. Bai. Eta gutaz, eta gure jatorriaz, Euskaldunon jatorriaz, Hori bai. horri ja plus badauka. Bai. Satisfazioaren, eskala hortan. Gorena. Bai. Eta Euskaldunon jatorriaz asko hitz egin da, asko hitz egin dugu, eta asko hitz egin dute kanpotik ere bai. Baina 19. mendearen amaieran, zehazki 1896an, Lewi Dabartiage izeneko historialari frantziar batek, de l'origine de Basque edo Euskaldunen jatorriaz izeneko tesia egin zuen, eta lan amaitu berria aurkeztu zuen Frantziako zientzien aurrerapenerako elkartean. Horrez gain, beste Londresko nazioarteko geografia kongresuan ere eman zuen bere tesiaren, bere lanaren berri, eta Nouvelle Revue aldizkarian ere, tesiaren laburpen bat kaleratu zuten. Eta gero laburpen luzexeago batekin ere liburuxka argitaratu zuen Parisko Librairie de l'Opera argitaletxearekin. Kompleto. Bai. Tesia egin eta gero ondo saldu. Bese. Bai. Hala berdu. Tesi horretan, aurkezpen modura edo, zenbait argibide emate zituen Dabartiagek, Euskal Arraza eta hizkuntzaren inguruan. Eta ondoren esate zuen Euskaldunen jatorriaren inguruko hipotesiak, eta bere hitzetan, imagina daitezken guztiak zirela. Norote da zoko indarra. Nondik gatoz nora goaz. Nondik gatoz nora goaz. Nondik gatoz nora goaz. Nondik gatoz nora goaz. Alegia, Euskalduno garela hiztegia bezala, orotarikoak. Bai. Aipatu zituen iberoak, semitak, arioak, eta finlandiarrak ere bai. Ezberdin duta. Bai, eta gero baita ere Uraletara joan zen, Afrikara, eta Amerikara ere bai, hori, jatorriaren bila. Horrela asmatuko zuen. Baina ez, berak egin zuena zen, aukera horiek denak baztertu, eta misterioari beste erantzun bat ematen saiatu zen. Hori ez dena. Denak ez zituen erabat baztertu, hipotesia amerikarra, tesi horri arreta berezia jarri zion, eta beste egile batzuk zentzu horretan esandakoak onartu zituen, eta hizkuntzaz gain, azterketa arkeologiko eta zoologikoek jatorrizko Amerikarren eta Euskaldunen arteko parekotasunak zeuzkaga zioen. Eta Afrikako ipar-mendebaldean ere bertakoak Euskaldunekin lotzen zituen froga asko omen zeuden. Ez ez gertatzen Afrika mendebaldeko jendea ikusi eta zure burua hori ikusi. Amazijak eta hola, ez? Bai. Eta ondorioz, bere ustez,
Euskaldunak Atlantikotik zetozen. Bitu, itxaso zabala. Bai, oso zabalegia agian. Ze, nola zen posible, ez? Duela milaka urte Amerikarrak eta Euskaldunak lotuta egotea, berak esan zuen bezala, eta Bartiak esan zuen bezala, haien artean halako eremu handia zabala izan da. Hori galdetzen zion bere buruari da Bartiagek, eta erantzuna guztiz logikoa da. Tartean, ez? Ozeano hortan, beste zer edo zer egongo zen. Atzera eta atzora nahi duen munduan beldurraren narrazio konpartituak estutzen da estutzen migrazio legediak kontinente zaharra irla blindatu bataia hautsezinak baina auskorrak handi bere Hizkuntza koloniala erabilita, kontinente zaharra eta berriaren artean, zer egon behar zen? Bai, Atlantida. Beira. Bai, Atlantida. Zer bestela. Hori da. Jakina Atlantida ez zuen, historialari frantziarrak asmatu, ederki deskribatu zuen Atlantidaren mitoaren sortzaileak, Platonek. Platonena da, Bai. Kobazuloaren mitoa bezala. Ja. Bai. Egia da gero beste egile batzuk, Pomponius Melak edo Diodoro Siziliakoak ere xetasun gehiago eman zituztela kontinente galduaren inguruan. Atlantida, ez, deskribapen horien arabera, imperioa handia omen zen, ia Europa osoa hartzen zuena, eta Afrika iparraldea ere bai, mendean zuena, Libiaraino, behintzat, eta lurrikara du itxasikaren ondorioz ondoratu omen zen, ez, Atlantikoaren erdian omen zegoen eremu hori. Esateute, iturri horiek penitsula arabigoaren tamaina antzekoa omen zeukala. Imperioa beraz horrela, ez, desagertu zen, horrela, ondoratu zen. Etzekaten Itxasuan, itxasontzirik ez. ozeanoan. Bai, batzuk izango zituzten, da Bartiageren ustez behintzat, batzuk itxasontziz edo, iritsiko ziren Europako kostaldera, eta Atlantidarren oinordekoak Pirineo inguruan bizirik iraun zuten, eta Euskaldunak ziren, gara, azken Atlantidarrak. Nork izango zituen itxasontzia, itxasontzi gilerik, onenak. Atlantidarrak, gero Euskaldunak. Gero gu, hortik ikasi genuen, Bai. Erabat. Hori joko balea hiltzen tala, hortik. Bai, eta esan dugun bezala, historiare frantziarrak ahalegin handia egin zuen, ez, bere tesia zabaldu, eta adituak bere hitzetan aferaren garrantziaz eta urgentziaz ohartarazteko. Urgentzia zergatik, esaten zuelako gaia ikertzeko azken aukera zela, bere esanetan Euskaldunei desagertzeko garaia iritsi zitzaielako. Bai. Atlantida, goaz gu. Egia da, mende pasatxo, mende bat baino gehiago pasa dela, ez, mende eta laurden esango nuke, tesi horretatik, eta... Hilgintu duenetik. Eta, bai, eta egia da, esan behar dugu, ez da gala inolako oinarri zientifikorik. Eze. Ez, esan dugu, Platonen mito bat delako. Egia da, seguraski duela, esan genuen izotzaroaz hitz egiterakoan, esan genuen, duela 20.000 urte inguru, ez, izotzak, planetaren parte handi bat hartua zeukala, eta izotz asko dagoenean, urmaila jaitsi egiten da. Beraz, duela 20.000 urte Atlantikoan edo beste dozein ozeanoetan uharte asko egongo ziren, gero klima aldaketarekin, ez, urmaila igo, ez, itxas maila igo, eta desagertuko ziren. Eta agur Baina Platonek deskribitzen duen zibilizaziorik ere ez dago. De hecho, berak mito hori erabiltzen du, bere, ez dakit, gizarte, gobernu, perfektua edo, deskribatzeko. Nik liburu honen berri edo tesi horren berri izan nuenean, duela 15 bat urte izango zen, liburua salgai zegoen,
10 eurotan gainera, interneten bidez, ez? Baina orain ez dut topatu. Beraz, irakurri nahi duenak ezin du erosi, Baina, deskatalogatuta dagoela esango nuke, baina PDF-ren bat sarean topatu dut nik interesa daukanak. Bai. bueno, Eta esan behar da ere, bere aurrikuspenen kontra, Atlantidako azken biztaleak ere, oraindik ez gaudela deskatalogatuta, ez? Eta hemen jarraitzen dugula. horren froga garagu. Bai. Ezta? Zuk Alandaluseko odola ere badaukazu, Bueno, Atlantida zen ere hongo ziren, turistak eta hien artean Hori da. nahaztu eta ez, Bai. txortan egin eta gozaiek. Bai. Eta baina Atlantidara ez, baina Atlantikoko beste uarte galdu batera joko dugu. Eta da Daniel Defoe, idazle inglesak, bere novela ezagunena, Robinson Crusoeren abenturak Bai. novela ezaguna, Atlantikoko uarte batean kokatu zudelako, Amerikako kostadetik gertu, esaten dute Orinoko ibaiaren bokaletik hurbil zegoela. Hori joko? Orioko ez, Orinoko Orinoco. ibaiaren ahoan, baino bai. Hor zegoen Robinson Crusoeren uartea. You've had a night and of your own, 28 years alone, and you stood your trials with the help of God. Robinson's Crusoe, Robinson's Crusoe. Orinokon, orduan. Bai, baino ezakiguna da idazlea Defoe idazleak ezagutzen ote zuen ez, Orinoko bokale inguru ura. Ez dakigu, baino egia da asko bidaiatu zuela. Merkatari izan zen urte askoz, espioi ere izan zen, kartzelan ere egon zen, 3, horrek bidaiatzeko aukera pixka murriztuko zion, seguraski. Ja. Badakigu Britainian uarteak goiti bera ibili zituela, baina handik kanpo ibili zen Euskal Herrian egon zen inoiz. Bai. Ez dakigu, baina Euskal Herriari buruz hitz egin zuen. Eta zehazki Euskal Hiriei buruz. Bai. Hori da gehiengo, interesatzen zaiguna. Hori da, bai. 1728an idazleak Military Memoirs of Captain George Carleton, hau da, George Carleton kapitainaren oroitzapen militarrak izeneko abenturazko novela argitaratu zuen, ez da oso ezaguna. Ni behintzat, Ez. arrastorik ez. Ez, Robinson Crusoe, bere lehenengo novela da ezagunena, Moll Flanders ere ezaguna da. Flanders, Ez, Flanders Simpsonen bizilaguna ez. Moll Flanders, lehenguan irakurri nuen, lehenengo novela protofeministatzat jotzen Ora. dela. Bai, komila artean, hartu behar da hori, baina bai. ja. Eta, hori, George Carletonen horitzapen hauek, ez dira oso ezagunak, baina, esan bezala, bertan, hainbat euskal hiri deskribatu zituen, hori, protagonistaren, ez, Carleton kapitainaren bidaiak aitzaki hartuta. Badakigu, Daniel Defoe gaztetan, Iberia penintsulan izan zela, bidaian, baina ez dakigu zehazki ze lurralde bisitatu zituen, eta ez dakigu, zuzenean ikusi zituen gero novelan deskribatutakoak, ez? Gainera, ezagutzen zituen lekuei buruzko informazioa biltzen eta horiek deskribatzen trebea zen, ez? Bizitatu gabe. Seguraski, Bai. Robinson Crusoeren uartean ez zituen 28 urte pasako Ez. Robinson gizajoak bezala. Eta beraz ez dakigu deskribapenak lehen eskukoak diren, baina Baina berdin digu, baina guta hori da. sari data. Hori da, bai. Eta ondo. No, bai. Espero. Ondo, bueno, bai. Gai, bueno, a ver. Lehenengo hiria deskribatzen duena Iruña da, ze nobelaren erdialdera edo, akzioa Iruñera iristen da, eta Defoeren hitzetan, mendi garaiez inguratutako aran atseginean dago hiria, Bueno, zorienez edo zoritxarrez, jesuiten ordena antxe sortu zela dio, oso akuratua. bai, Ignacio Loyolakoa
Loiolakoa zen izenak diren bezala, baina bertan Iruñean zauritu zuten, eta berak esaten du, bertan zauritu izan ezpalute ordena, jesuiten ordena, etzukela inoiz fundatuko. Ikusten? Basekin zerbait, Bai. Eta gero, Karton kapitaina itzuliko da Euskal Herrira nobelaren amaieran. Eta hor baia egiten du Euskal Herriko itzulia. Gasteizen hasten da, hiri gozo eta etxegina, zela esan zuen, baina egia esan etzen asko luzatu, hiria deskribatzen, eta orduan protagonista Bilbora bidaltzen du. Bai. Eta Bilbori buruz hau esaten du. Bilbo oso handia ezpada ere, hiri ederra, garbia eta ordenatua da. Alaxe. Nik uste ja Guggenheim efektua, efektu retroaktiboa izan zuen, eta 18. mende hasieran ja hasi zen abaritzen. Eta grandia egin zen. Bai. Jarritzen desaten, Amsterdamen bezala, ez dizute iria gurdiz sartzen uzten, merkataritzagune garrantzitsua izan arren. Hore mesela, Horre, bai. Diesel zarra baldin bagazu, ba? Ba, hori da. Ba, gurdia diesel zarra baldin bazen. Bikain. Bai. Eta Bilboren ondoren, urrengo geldialdia. Ñoñoste. Hori da. Oso hiri garbia da. Hori beti da nik. Ikusten. Eta oso datu garrantzitsua ematen du. Ederki zolatua. Eta hori ez da bateroikoa Espainian. Bueno. Hori oso importantea izango zen, ondo zapaltzea, ez? Bai, berez bai. Arresi sendoak inguratzen du hiria, eta zitadela ederra ere badu. Bueno, hor da kasu Airbnb-ren iragarkia. Bai. Agian, deskribapen pixka bat kaskarragoa egin izan balu, ez ditzak egin beste, ez? Pixu turistiko eta hotel egongo. Berandu. Bai. Hortako. Eta handik Lapurdira joatzen, baina Lapurdirako bidean Pasaian eta Irunen ere geratu zen. Karton kapitaina, eta Pasaiari buruz esaten du atentzioa eman diote txalupariak emakumezkoak izatea Pasaian, eta oso ondo jantzita omen zeuden, eta ez omen ziren Tamesiseko txalupari gizonezkoak bezain zakarrak. Bai. Eta esaten du Pasaiako portuari buruz Bizkaiko golkoko onena dela. Porturik onena. Bai. Politena. Bai, onena. Bai. Eta gero Irunen bakarrik aipatzen du Faisaien uhartea, han Pirinioetako hitzarmena, ez? Sinatu zelako 1649an Espainia eta Frantziaren artean. Bueno, gaur egun bezala, ez? Irunez zehazpimarratuko denuke, pues agian Faisaien uharte txiki hori beste guztia. Bai, eta Behobia inguruko tabako denda guztiak. Eta Fermin. Baita ere. Eta hori, Baionara iretsi baino lehen, esan bezala, Lapurdin sartu eta Donibane Lohitzune, aipatzen da lomelan, Frantziako hiririk garrantzitsuenetakoa omen da. Bai. Eta protagonistak ere bertan oso ondo jantzuela aipatzen du. Klasiko bat. Arritu nagoena da, Donibane Lohitzunera iritsi arte ez aipatzea hori. Horrek pixka bat ofenditu egiten gaitu euskaldunak. Bueno, Donibane Lohitzuneko euskaldunak ez. Ez, baina beste guztiak. Gainera hori esan da, agian merezi du estatu bat, Donibane Lohitzunen, ez? Hemen ondo jaten dela, ez du inork esan. Bai. Eta, azkenean, kapitaina Inglaterrara bidean itxasoratu baino lehen, Baionara iristen da, eta Baionari buruz hau esaten du. Hiri segurua da berez, ibaiaz bestaldean, zitadela eraiki zutenetik gotorlekuak nahiko utzita dauden arren. Ja. Eta Santizpirita auzoan nagusiki juduak bizirela dio, merkataritzen aritzen zirela judu horiek, eta komatxo artean, munduko gainerako tokietan bezala modu irregularrean jarduten zutela. Hori gaur egun esan izan balu, agian gainean, bere buru gainean legoke Netanyahuren dron bat. Bai, seguraski bai. Antisemitismoaren izenean. Bai, antisemita bazela, erakutsi zuen, testu horrekin, baina anti-euskalduna pixka bat ere bai. Oain arteko gazau, ia gehienak onak izan dira. En arte ondo. Bai, agian Pasaiako txalupariena pixka bat misoginoare izan daiteke. Bai, baina, bai. Eta Euskal Hiriak, esan bezala, laudatu egin zituen,
baina euskal hizkuntzari hobeto esan da egurra eman zion, juduei bezala. Beste bat. Bai, eta hauxe esan zuen. Bizkaian ez nion inori ulertzen. Mandazainek Babeleko nahasketatik aldatu ezten hizkuntza dutela esan zidan. Mandazainak. Hizkuntzatzat baitaukate. Gainera. Bai. Nire ustez, nahasketa horren ondorio besterik ez da. Bueno, ez egin kasu. Yo no te entiendo, je ne te comprends pas, I don't understand you, tu idioma no está en el traductor. Somos por los opuestos, no coincidimos, a veces peleamos y ni nos divertimos. Me dice que me quiere, pero en un descuido puede que me quiera mandar por el carajo sin sentido. Me dice que te deje y si te dejo te encabrona. Por más que te diga siempre que no te va a dejar sola. No entiendo tu lógica, no sé qué te enseñaron en la escuela católica. Si me hablas en inglés te entiendo, si me hablas en francés te entiendo, si me hablas en español te entiendo, pero si hablas de amor, yo no te entiendo. Je ne te comprends pas, I don't understand you, tu idioma no está en el traductor. Yo no te entiendo, je ne te comprends pas, I don't understand you, tu idioma no está en el traductor. Ba, hori izan dako ez egin, kasu mandazainari seguru bera kolegio ingeleseko zela, mandazaina. Ez dakita. Kontua da, jarraitu zuela, Euskaldun eta gaizki esaka, eta esan zuen, gutaz esan zuen, arro daude ez erromatarrek, ez kartagoarrek, ez bandaloek, ez godoek, ez zituzelako mendean hartu. Hori. Baina lurralde hori ezagutzen duen edonork daki egia. Ez erromatarrek, ez kartagoarrek, ez beste inork, ez zuen lur malkartxu eta antzu hori konkistatzeko inolako interesik. Inbirilla. Inbirilla, egiazko dolki batzuk ez dituleko jan, da mondeju batzuk, eta sardo aztau, eta trikitisa jo, eta... Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.